Ekonomian ere zantzu positiboak ikusten ari gerala, txertaketa aurrera doan heinean, eta Alemania berak astea honetan esaten zuen bere ekonomia hoberantz zijoala, esportazioak ere hoberantz zijoazela, eta nolabait Alemania izanikan Europako motorra eta Euskadik duen erlazioa kontutan izanikan, pentsatzen dugu hori ere notizio ona, albiste ona izan daitekela gure enpresentzako, eta neurriak mantenduz eta txertaketan esfortzua jarraitan ikusten ekonomiak ere aurrera egingo duela eta ikusiko dugula nolabaiteko errekuperazio potoloago bat. Ez dakigu ezer, presidenteak kongresuan esan zuena eta atzo Calvinok erantzun zuena, Calvino ministrak, oso gutxi da. Beraz, gardentasun gutxi, 11.000 milioi badirudi, kantitate polita dela, baina benetan ez dakigu ze sektoretan, subentzioa diran, maileguak diran, edo zer diran, eta bateragarriak diren edo ez. Beraz, ez dakigu ezer eta eskatzen duguna da nolabaiteko gardentasuna eta ez datea zehazki ze kolektiboetara eta nola bideratuko diren.